Kaixo Malen, mila esker etortzagatik. Plazerra. Lehenik eta bain, EP berria, prestatu duzu, Katarsia, zer aurkituko dugu entzuleok bertan? Bueno, Katarsia bada oso proiektu pertsonala, badira 5 abesti, banituen hortik erdi idatzita eta esnekien haiekin zer egin, eta esan nuen, bueno, jarriko naiz, bukatuko ditut, eta saiatuko naiz zerbaiti forma ematen, eta ea honekin zerbait egin dezakegun, ezta? Eta orduan proposatu nion Egoitzuri arteri, bera hasieratik lagundu nahuelako, eta esan nion, Egoitz, egingo dugu hau, eta Egoitzek baietz, eta orduan urtarrietik ona ibili gara hor grabaketa prozesuan, eta 5 abesti lotu ditugu, eta horiek 5 EP batean atera ditugu. Gaude itxoiten ere diskoak fisikoan, beraz diskoak fisikoan eskuratzeko aukera ere egongo da. Eta zergatik Katarsia? Historia, egia esan da, historia da apur bat kuriosoa. Nik Gasteizen ikasten dut, itzulpengintza eta interpretazioa, eta lehenengo lauhilekoan geneukan literatura arloa. Eta orduan Aristoteles, eta ez dakiz zer, eta batean agertu zen hitz bat Katarsia, eta nik ez nekien zer zan. Eta Katarsia bada sentimenduen deskarga bat, eta orduan nik abestiak idazten dituen, baina ez naiz inoiz geratu pentsatzera, ez dut inoiz pentsatu, bueno, ez da segatik idazten dut hau, edo zer da idazten dudana, eta orduan konturatu nintzen badela, azkenean, nik orain arte ez nituen sentimenduak igual hitzez adierazten edo, ez nizken inori helarazten edo, eta orduan esan nuen, ostras, azkenean nik sentimendu horiek abesti bihurtzen ditut, eta orduan niretzat nire katarsia bada, nire emozion deskarga hori bada, abesti hauen sormena, esango. Duela 2 urte hementxe bertan Faktorian eskaini zenuen zure lehenengo zuzeneko kontzertua, ordu hartan atera eta, publikatu hasi nituen pare bat abesti bat zenukan publikatua, eskaini zenuen hemen zure lehenengo kontzertua, 2 urte pasatu dira geroztik, nola aldatu da apur bat Malen Atxa eta Matx proiektua 2 urte hauetan? Nik ez dut uste asko aldatu nahi zenik, bez? Baina egia esan da, atzera begiratuz eta esan dezakezu, ostras, egin ditu kontzertu nahiko, bai bakarka, bai taldeka, 4 bankoseko kidekin, eta iei ere eskerrak, eta bestiak ere, nire ustez, beste forma bat hartu dute, eta egia esan damen Faktorian egindako lehenengo kontzertu hori izan zen toma de kontakto esaten dena, ez? Izan zen, ni musika eskolan, Amurriko musika eskolan eginda nituen kontzertu pare bat, baina beti bertsioak, orduan hemen izan zen lehenengo, ostras, nire abestiak, jendeak entzungo ditu, nire abestiak, eta orduan ni lasai, eta orain egia da, jendeak entzun dituela abestiak, eta daukat presio puntu hori, baina nire ustez ondo, ez dakit. Amurri Antxokian, prestatu duzu EP-aren aurkezpen kontzertu bat, esan bezala ekainaren 10ean. Zer nolako kontzertua izango da, ez? Nola bideratu duzu aurkezpen hori? Niri Alesek, 4 bankoseko bateriak botazian, Malen, segatik ez diozu galdetzen Amurrioko udalaria zure aurkezpena egin dezakezun Antxokian, eta esan, ostras, Ales, ez. Ni Antxokian, eta baietz, eta esan, venga, bale. Eta nik ez nuen espero erantzunik. Eta gero erantzuna izan zenean baiezkoa, izan zen, zer ringo dugu. Eta orduan, hasi ginen mugitzen, abestiak ere, karo, nik Egoitzekin produzitu ditut abesti hauek. Orduan, haiek ezek izkiten abestiak ere ez. Orduan, izan da ere, zerotik astea, beste forma bat ematea, gero ere, karo, EPEA badira 5 abesti. Orduan, 5 abestirekin ezin duzu kontzertu bat bakarrik egin. Orduan, zer sartuko dugu, zer egin, zer ez egin, bertsioak, eta hori, gaude oraindik prozesu horretan, baditugu entxeguak oraindik egiteko, eta egia esan da, gabiz apur bat, denboraz zestu. Ate joka ia kontzertua. Da, urrengo astean. Justo aste honetan nik konturatu naiz, urrengo larun batean dela, eta zantustras urrengo larun batean kontzertu
hau antolatu genuen martxoan, eta karo, martxoan, ekaina, eta orain batean ekaina. Osea, martxotik zabiltzateia apur bat hau sukaldatzen, ez? Martxoaren amaieran eman ziguten baiezkoa, eta gero, egia esan da gauza bat dela bestea dela, ez gara asko elkartu bez, baina, martxotik. Ez dakit sorpresaren bat egongo den, zerbait aurreratu aldi guzun, aurreratu nahi baduzu, bestela utziko ditugu. Sorpresa asko ez dira egongo. Azkenean bertan egongo garenak, familia eta lagunak gara, eta askok badakizkite sorpresak ere, baina, sorpresa jakin nahi duenak, urbildu da dira, ez? Eta igual hor gorra aspentziki bat, sarrerak oraindik daude eskuratzeko, nola egin behar da? Amurrioko antzokiko webgunean, Amurrioko kulturretzean, zein takilan bertan. Oso ondo. Eta hori, ekainaren 15ean, 8etan, ez da? Amarrean, 8etan, larun bata. Vale, gero, EPEaren aurkezpenarekin jarraituz, duela pare bat aste, aurreratu zenuten ja, ez, EPEko lehenengo abestia, ez, singela, Lastankiro. Lastankiro. Nolako zer da abesti horrek, zer du abesti horrek zuretzako? Zeintzu dira bere osagai nagusiak? Jo, askotan amak adibidez asko galdetzen dit, malen, eta abesti hau, eta bestea, eta nori idazten diozu edo, zer esan nahi duzu honekin, eta nik askotan ez dakit, gero, igual ikusten ditut, eta igual gaur irakurri dezaket letra, eta transmititzen dit gauza bat, eta bihar beste gauza desberdin bat, eta azkenean, abestiak idazten ditudanean, prozesua nahiko luzea izaten da, ez ditudalako zuzenean egun batean idazten gehienetan, eta orduan, ni fase desberdinetan nago ere, eta orduan nik esaten dut, nire ustez, nire abestiak, depende nork entzuten dituen, nork interpretatzen dituen, interpretazio desberdinak izan ditzakete, eta orduan, Lastankiro da maitasunez edo con cariño da itzulpena, eta orduan egia esan deztak izegatik aukeratu genuen abesti honen bideoklipa egitea, asmoa zen bideoklip pare bat ateratzea, epe atera baino lehenago, baina azkenean eguraldia grabatzeko eta ez dakiz zer, bakarra egin dugu, baina nire ustez besteren bat ere egingo dugu. Grabaketa aipatu duzula, bideoklipa ikusgai dago honezkero, nolakoa izan da grabaketa? Herriko beste sortzaile batzuk ere aritu dira zurekin elkarlanean, imaginatzut igual ere, peluzera ere, elkarlan hori ere elikatu nahian ibiliko zaretela, orduan, nolakoa izan da grabaketa? Aktore lanetan ibili da usue derecho, badela nire kuadriako neska bat, bera badabile Bilbon interpretazioa ikasten, eta egia esan da EPEaren prozesu honetan asko lagundu nauen pertsona bat izan da, eta orduan hasi ginen horta bideoklip, eta ez dakiz zerta. Ni egia esan da kamarak eta argazkiak eta gauza horiek ez zaizkit asko gustatzen, eta orduan kamara baten aurrean oraindik ikusten nuen nire burua, dakit, nahiko biluzik esango dugu. Eta orduan esan nion, zeratik ez duzuzuk egiten, venga, bale, eta azkenean ni ere agertzen naiz bideoan, ez nintzen atera behar, baina engainatu nindute normale ez dakiz zer. Eta usuek esan zidan, ezagutzen dut Laudioko neska bat, Naia Vallejo, ez dakiz zer, botako diogu, eta venga, bale. Eta Naiak baiezkoa eman zigun, osoarin, eta placer bat izan da berarekin lan egitea, eta oraindik lanean jarraitzen dugu, eta espero dut berarekin lanean jarraitzea. Apurban, Naiak egin ditu, ez? Promozionatzeko argazkiak eta Naiak egin iruditegi guzti hori, berak argazkiak, bideoak, bideoklipa berak egin dudana. Gero egia da, portadaren argazkia, EPEaren portadaren argazkia Naiarena dela, baina gero diseinua da Ane Kareagarena dela nire kuadriako baten lehengusina. Bera Galdakokoa da, eta ikasi du badauka orain ere bere estudioa eta ez dakiz zer, eta berarekin ere lanean ibili naiz beste singleekin eta... Igual bueltatzen lehen aipatuzun gauza batera, ez? Aipatuzu zuke abestiak ez dituzula batean sortzen. Nolakoa da apur bat Malen Atzaren sortze prozesu hori, ez? Gainera aipatuzu EPEan egoitzibili dela zu laguntzen, zuke abesti bat burura etortzen zaizun, hasi hori pizten den momentutik, eta azken ukituetara arte, ez? Nolako izaten da prozesua, orokorrean, Imaginatut agian ezin dela guztietan berdin orokortu, baina... Letra aldetik adibidez askotan, ni
gauz askotan fijatzen naiz, igual banoa kaletik eta fijatzen naiz txikitatik, kartelak eta ez dakiz zer, eta igual klasean hitzen bat, edo esaldiren bat, edo liburu bat irakurtzen, edo abesti bat, eta geratzen naiz horrekin, eta gero hortik ematen dizkion nire bueltak, eta esaten ostras, hau, eta orduan idazten dut. Eta egia da, duela urte pare bat, idazten nuen asko mugikorrean, ordenagailuan eta horrela, baina apurtu zitzaidan mugikorra, eta orduan galdu nituen letrapilo bat. Eta kriston amorroa, eta orduan aurkitu nuen etxean amaren lagun bateko paritutako kuaderno gorri bat. Eta orain banabil kuaderno gorria gora, kuaderno gorria bera. Bai, de hecho agertzen da, Argazki, badugu argazki bat, eta epearen aurkezpena berez bada kuaderno gorrian idatzitako sentimenduak abesti bihurtuta. Eta orain idazten dut askoz ere gehiago eskuz eta kuaderno gorri horretan hori ez galtzeko. Eta orduan behin badaukadala satitxo hori, ematen dizkiot buelta batzuk, eta igual, zaila da azkenan igual, badaukazu letra, baina melodia ez, eta ni egia esan da gitarrarekin, esango du nahiko basikoa naizela akordeak direla eta, baina gero, badaukandik nire struktura, orduan egoitzekin edo nire bestekideekin, alderatuz eta ematen diogu beste forma bat, eta horrek batzutan badauka, batzutan horrela geratzen da, eta beste batzutan aldaketak egiten, ateratzen zaigu azkenengo emaitza hori. Oso ondo. Igual EPA behin aurkeztuta, jarriko gara igual etorkizunera begira, epertainean, batez ere datozen hilabeteetan, ez dakit, zer nolako ibilbide aurreikusten diozun lan berri honi, zuk ere programatuta duzun zuzenekoren bat, edo buruan beste egia esan da ez daukat askorik eta denbora beze, noa Erasmusean iraian, orduan ustut atera duela EPEA nahiko garai arraroan, badatorru da eta udarekin kontzertuak, baina momentuz baditut bakarrik lotuta ekainan. Ari naizea ustaia, bustuan aurkitzen dituan kontzertuak, baina momentuz ez daukat ezebez, badaukat Artzinagako piztinetan ekainaren 17an, eta hemen Laudion San Pedro Pekotan ekainaren 30an. Egongo dira beste artista batzuk ere, beste bi talde, uste dut, Egoitz eta Xabi Basterra, eta gero bestea uste dut Julen Burgos dela ez nago ziur. Eta, Erasmusean soaz, baina ez dakit EPB luzeago bateran jarri zaren pentsatzen, ez? Proiektuak berak zen norabide hartuko behar duen, o hartzea nahi duzun? Ez dakit, egia esan dago, eta gara purtsu bat piztinara esaten dena, diskoak atera ditugu, gero ere beste lagun batek esan zian, eta egiten baldin baitugu kamiseta batzuk eta poltsa batzuk eta egin ditugu. Eta orduan, gaude horra apur bat, ea izango ditugun ez dakizen bat disko eta ez dakizen bat kamiseta etxean hor kutxetan, edo ea bat batean ikusiko duzun norbait kaletik zure kamiseta batekin. Eta orduan hortze gabizta. Hemen ez baldin baditut saltzen edo hemen ez baldin badukat, noa Erromara Erasmusean, orduan Erroma Fontana di Trebin edo abestu, behintzat alkilerra ordaintzen dugun edo. Sigur baiet. Eta EPE luzera begira, zertan bilakatu nahiko zenuke proiektu hau, baldin eta hori pentsatu baduzu, Egia esan ez dut pentsatu, nik momentuz nire hobia da, nire denbora librean egiten dudan zerbait da, eta zerbait ateratzen baldin bada, aurrera, baina momentuz hori. Oso, nire partez ez dut beste galderarik, ez dakit zerbait nahi duzun gaineratuzuk. Ez, hori, gonbidatzen dut nahi duena Amurrioko antzokira etortzera, sarrerak oraindik badaude. Hori, igual gogora azpen txiki bat, bai? Bai, sarrerak badaude salgai Amurrio antzokiko webgunean, Amurrioko kulturretzean, zein takilan bertan, merke, gazte txartelarekin gainera oraindik merkeago, eta diskoak eta mertxan lortzeko aukera egongo da bertan, bai, eta bestela, ni hemen Laudion ibiliko naiz, beraz. Oso ondo, mila esker Malen, eta ikusiko gara Amurrioko antzokian. Eskerrik asko. Primeran. Egarririk gabe datean, desertuan oasisean, pentsatzean, sentitu gabe
gertatu